Beñola, denonak izantzikon urrakendu, eta gozes egiten gaituzten. Asmatutako errien mugen tartean, itxasoan, itota egiten gaituzte. Etxean, kolpeka, irainduz, gure gorputzak horretatzen irakatziz, hiltzen gaituzte. Lantegietako lanordu luzeetan, hiltzen gaituzte. Euren lubakietan, demokraziaren izenean, hiltzen gaituzte. Zirazikinetan hiltzen gaituzte. Gure denbora saltzera behartuta bizi, eta bizi barik hiltzen gaituzte. Baina guk, bizitza hautatu genuen. Komunitatearen bizitasuna, elkartzaintzaren babesa, elkartasunaren samurtasuna, auzo boteraren indarra. Bizitzea hautatu genuen. Ez da egin duen beste aukerari, ez genuelako ezer galtzeri. Katea besterik ez. Eta lanari ekin genion, txikitasunean, nora ezean. Zaiakera, zaiakera, auzo oso bat bizi berritzen hasi ginen. Erreka lehor, gure trintxera bihurtu genuen. Espekulazioaren kontrako trintxera, bizitzaren gotorreko finean. Herriaren espresio hor ordea, potentzialitatera aldatzaia duenean, zarpatu eta suntxitua izan behar da. Erasotu, kolpatu, edo asimilatu behar du kapitalaren idera osetuak. Horrek ez dugu ondotasunak egituko. Mendeetako borrokak, erekitakoaren defentsarako irakaspenak dira. Erasoak, lorpen zinean egin ez dira. Eta orduan, erasotuak izan ginenean, inoiz baino zenago oiukatu genuen, bizirik geudela. Bizirik behar dugula. Lanean jarri ginen, ohi bezala. Inuri txikien antzera, kapitalak suntzitutakoa berrerekitzen eta beste mundu bat posible dela erako zen. Eta inoiz baino indartsuago etorri ziren gurera irriak, lartzanak, autolanak, paretetako koloreak, bilera amaigabeak. Berriz ere etorri ziren gure lanaren fruitu txikiek sortutiko zirrara zentu barra. Gorputak azpitzen dizkiguten irrika irautzaileak. Zeo dela bila erautza ilurpean, kristalesko gazteluak eusten duen lurraren azpian, kolpeka daude puztuz duazen azpian. Datozen belaunaldietan jasoko den usta honek, bere ala behartuko du lurra. Bueno, pues, si queréis ya finalizamos y bueno, a mí me gustaría decir que, claro, le hemos preguntado sobre los problemas, los conflictos, las cosas que tienen, pero también en el vídeo, pues, aunque así a retazos, se ha visto que es otra forma de vivir, que no es la que nosotros tenemos cada uno en nuestra casa y luego juntándonos en un bar, que ahí hay una red de apoyo mutuo, de solidaridad, de intentar resolver las cosas, están intentando trabajar para ser autosuficiente y no depender de un trabajo asalariado, y eso es una utopía que quizá ahí está la semilla y puede extenderse.